zidaten zertan ari aizi. Horendik anabil gara izizateko handi. Tantik galdetu nuen zer dan handizatea. Oialda gizartaren zapermatzion gizatea. Baina zer da guretzat, guk zer bilatzen dugu. Eguneko handi batek hori jadaztu du. Erosotasunean gorde dira. Ezinezkoa dirudien handitasun faltsu bati begira. Zer da ideia horrek bizitza bati ematen diona. Nonda bilatzearen zentzua. Izango haizi, horrendik angaraiz da izateko garbi. No freestyle, no party. Datorrenak hartuko nau bizitzari kantari. Ari-ari tira, tandiari bira. Orain horiek txiki sentituko dira. Bidaiatuko dugu berdinen aldira. Zer da ideia horrek bizitza bati ematen diona. Nunda bilatzearen zentzua. Nola izan ginen gai ipuin horretan kontatu zutena. Saldu digutena.